Beste alde batetik, Agirre Andrea, zuekin sorpresarik ez. Zuek lehenengo egunetik haserre, lehenengo egunetik kritika sutsua. Lehen arazoa Maite Iturbe zen. Orain Maite Iturbe ez dagoela, arazoa ja ez da bera. Orain arazoa eredua da. Eredua da. Begira. Ze ereduari buruzko eztabaida ekarri duguzu gaurzuk. Izango dugu aurrerago, honi buruz lasai eta luze eztabaidatzeko aukera, baina gauza bat esan behar dizut. Lau urtez izan duzue aukera, legebiltzar honetara eredu aldaketa hori ekartzeko, ez duzu ekarri, zergatik izan da hori. Nagikeria izan da agian? Nagikeria izan da? Edo orain da estrategia hutsa. Porque mientras ese procedimiento siga siendo el que es, este parlamento tendrá que acogerse a él. Si ustedes quieren cambiarlo, tráiganlo, se debatirá, los grupos tendremos nuestras opiniones y se aprobará o no. Bueno,